Emakumeek praktikatutako kiroleen egiturak eta sarituko gara datozen minutuetan. Berdintasunaren bidean non gauden, emakumeen kirolak nola antolatu beharko luken, eta aurrera begira, etorkizuna nola ikusten dugun. Eta gai hauen inguruko analisi edo osnarketa egiteko, erakunde ezberdinetan lan egiten duten bi emakumezko gonbidatu ditugu gurera alde batetik. Garbine Etxeberria, Realeko emakumezkoen kirol zuzendaria, Garbine, kaixo, ongi etorri. Esker, gonbidapenagatik. Eta Ainhoa Etxabe, Gipuzkoako Herri Kirol Federazioko presidentea, ongi etorri zuri ere, Ainhoa. Eskerrik asko, bera. Azteko galdera potolo bat, orokor bat, zuek eskarmentua daukazue, Garbine, zu bizitza guztia futbolari lotuta, emakumezkoen futbolari lotuta, jokalari bezala, entrenatzaile bezala, orain kirol zuzendari bezala, zuk ikusi duzu, evoluzioa, emakumezkoen futbolarena, berdintasunaren bidean non gaude? Bai, esan dezun bezala Maitane, aspaldikoa naiz. Berrogei urte... Hori esan nahi, eskarmentu daukazula esan nahi. Bueno, berrogei esan nahi nuen azan, berrogei urtetan gauza asko ikusi dutela, zerotik, betik hasita nun gauden. Pauso asko eman ditugu, asko aurreratu da, nik uste mantxukun gerala, baino momentu honean gaudela. Eta iruitze zait gauzak ondo egiten direnean, emaitzak ikusten direla. Eta iruitze zait momentu honetan, gure kirolean behintzat ondo hau dela. Futbola, indarra daukan kirola, hori ere azpimarratu behar da, ez da, akaso errezagoa da, hor, pausok ematea? Bai, futbolak denok dakigu ze indarra duen, eta izan mutile referente, neska referente, orduan da gehiago ditugula, ez gaudek ejatzeko, asko mugitzen du futbolak, dena futbolaren baitan egiten da, bai familiko bizitza, bai gizarteko bizitza, eta... Eta hortan, nabaritzen dugu, emakumeok ere, orduan da ezagunagoa gerala. Ainhoa, zu Gipuzkoako Herri Kirol Federaziora, iritsi berriaz, urte bete pasatxo daramazu karguan, baina zu plazak aspalditik ezagutzen dituzu, mundua zuretzat oso ezaguna da. Kanpoti begiratuta guk Herri Kiroletan bai ikusten dugu aldaketa emakumeen presentzia gero eta nabariagoa da. Bide horretan, aipatzen dugun berdintasunaren bide horretan, non dago Herri Kirolen mundua? Nik uste oraindik falta dela, ez? Berdintasunera iristeko oraindik falta zaigu, baina nik uste pausoak ematen ari direla, eta eman diren pauso txiki horiek orain bere frutua edo azaleratzen ari direla. Eta nik uste azalduko direla gehiago. Nik uste zaiena egin degula, zaiena izan dela emakumeak lehenengo aldiz Herri Kiroletan plazan ikustea, garai batean, orain dela, suposatzen duzu bezala, plaza asko ikusi ditugunik, eta orain dela 50 urte, Saralegi Aizpak, eta Aitziar Goenaga, bera, aizkoran da ikusten genituen, baina ziren oso bakarrak. Eta hor gelditu ziren, harri jasotzen asko zere beranduago hasi ziren, Miren Urkiola hasi zenean, eta gaur egun, plaza askotan ikusten ditugu neskak. Eta geroz eta gehiago. Eta nik uste, gaur egun esango nizuke, erakustaldi gehienetan, emakumeren bat plazan ikusten degula. Eta hori oso posgarri da niretzat. Ikusgarritasuna, irabazi du emakumeak Herri Kiroletan, zer gaitik, nola lortu da hori, ze prozesu, ze bide eraman da? Hor bide asko jorratu dira alde batetik, emakumearen itxura aldatzea. Ze Garbineri esaten nionan nik bi alaba ditut, eta senarra eta senarra nahita harri jasotzaileak izan da, beti entzuten nuenik, jaio berriak zirenean, ez daukagu jarraipenik harri jasotzen. Eta horrek niri zuharrezko amorro ematen zian, neska izateagatik, zergatik ja bide hori itxi behar zitzaien, beraiek nahi bali mazuten behintzat. Eta nik horren kontra burruka egin dut, hori egia da, batek ez du lan handirik egiten, baina nik bestela beste asko, ama asko, emazte asko, burruka hori aurrera eraman dute. Eta nik uste emakumeak atera ditugula pixkanaka plazetara, eta horrek egiten badunik zergatik ez. Horma bat, bota da horrez da, horma bat. Garbine, zuk hobekuntza azken urte hauetan zertan nabaritu duzu? Berdintasuna lortzeko bide horretan, zein izan dira aurrera pausori garrantzitsuenak? Nik uste dela aukerak izatea, ez? Aukera berdinak, eskaintza berdinak izatea, aukera baino, ez? Gaur egunean futbola kirol eskaintza bada eskolako kiroletan, oza, eskolako kirol moduan, ez? Garaitan, eta orduan nire iruditzen zait naturalidade batez bizit direnean kirolak, hortxe ateratzen dela
jende gehiago, jokalari gehiago. Garrantzia handia dugu bisibilitate horretan ba, beti biztan eukitzea, azten den neska horrek nun begiratu auki behar du, eta iruditze zaite erreferenteak izatea oso oso garrantzitsua dela. Gure garaitan ba, mutilak ziren referente, hortan oinarritu gera, edo oinarritu ginen, baina gaur egunean neska txiki ba, futbolean azten denean ba, ze izan nahi du, ba, Nera Izagirre bat izan nahi du, edo Amaiur bat izan nahi du, eta leheno ba, naikarik eman zigun guzti horrekin ba, naikari izan nahi zuten, ez? Oaine bai, eh? Baina kanpoan degunez gehiago etxekoak dituzte nire ustez erreferente. Bizibilidadea, ikusgarritasun hori ba, gertu egitzea. Hori da, eta horre emaitza honek, ez da, asko laguntzen dute, edabideen partetik, titulo bat lortzen bada, ze akaso, Realak ere ikusgarritasuna, Granadako horren ostetik hartu zuen indarra, hartu zuen horrek ere laguntzen du? Zalantzarik gabe, zerbaitek emaitzak dituenea, ma oraindik ere errefortzu handiago amatizu. Eta Erreginaren kopa irabazteak oraindik gehiago du egin zuen, ba, futbolera inguratzeko gogo hori, ez da. Eta pena da emaitzetan oinarritu beharra, baina kirola horrela da, emaitza bakarrik dira. Eta nik uste, bueno, ba, aprobetxatu behar dela. Nola antolatu beharko luke emakumeen kirolak? Zene, berdintasunaren bide horretan proiektu sendo bat izateko, egonkortzeko, ez une bateko loraldia izateko baizik eta bikin bat egonkortzeko, nola lan egitea komeni da? Nolako pausoak ematea komeni da? Pauso azkarrak helmuga lehenbailen lortzeko edo bidea lasaiago egitea komeni da inoa? Ni lasai egite aldekoa naiz. Osea, ni gustatzen zait ematen diren urrat txiki hoiek pixkanaka sendotuz ematea. Osea, ez dakit. Ni garbi daukat kirolariak gaztetatik hasi behar direla. Eta eskolak garrantzia handia ematen dienik eskolei. Eta eskoletan aukera berdinak eman, neskei eta mutilei. Ez, adibidez, harri berdinak jasotzeko, edo egur tronko tamaina bereko egurrak mozteko baizik, eta teknika aldetik eta berdintasun hori bai. Gero, badakigu, gure gorputza mutilena eta neskena ez dela berdina, lesio aldetik ez ditugu lesio berdinak izaten, emakumearen gorputzaren egitura desberdina delako prestaketak oso antzekoak dira. Eta azkenean, bai, aukera horiek eman, teknika ikaste aldera, eta gero bakoitza bere mailan. Bai, nik uste lehenengo kirolariak gerturatu behar direla, eta gero, ja, hasiko gara txapelketak eta nola antolatu behar diren. Gizonezkoen eredu erreferentzia moduan hartzea, Garbine, okerra da, komeni da, emakumeen kirolak bere eredua, bere bidea egitea? Bai. Bai, ze gure futbola egiten dugu. Futbola denontzako berdina da, baina emakumeak egiten du berak posible duen futbol hori, ez da? Bere ezaugarriekin. Eta iruditzen zait, oinarria dagoela denbora patxara zartzea, denborarekin lan egitea, eta hortarako ondo jarri behar dira, oinarrizko futbolan ondo jarri behar dira oinarriak, ez? Eta zertan oinarritzen naiz ni hori esateko, ba, batez ere egiturak, lehiaketen egiturak ondo antolatu behar ditugu, taldeetan entrenatzaile, formatzaile, zitzaile onak behar dira, eta gaur egunean hor daukagu gabezia. Emakumearen futbolak oraindik ez du erakartzen, ez, entrenatzaile baten aurrean. Orduan hor daukagu ba, hobetzeko oraindik ere pausoa handi bat. Eta hortikan denborarekin, ze pausoak eman behar dira, ze gora iristeko lehendabizi ibilbide bat egin behar da, hori ere ondo esan behar zaio jokalariari neskari, ibilbide bat egin behar dela. Ez dala orain hau nahi dut eta horreaino iritsi nahi dut azkar-azkar. Ez baldin badago oinarririk, ez du horrek asko irango. Eta iruditzen zain momentu honetan, entrenatzaile toki horretan edo rol horretan daukagula gabezia. Emakumezko entrenatzaile asko, ari gara ikusten orain, emakumezkoen futbolean. Askotan badirudi, emakumeen kirolak emakumeari lotuta egon behar duela. Eta hori aldatzeko, zein da bidea, zer egin beharko litzateke? Pena mateit, ondo dago, zein entrenatzaile ditugu lehenengo mailan, baina notizizatea. Zein emakume daude, eta zenbeti numeroari begira, zenbakiari begira. Ba, seguraski, iriki dizkigutenean atea. Ateak, beti ate jokagoaz, gure kirolean, beti atea joka, atea botatzen, eta hortxe gaudela. Eta iruditzen zait, hori naturaltasunez, ea noiz iristen zaigun, eta begiradak ere normaltasunekoak direnez, emakumeari
gehiago exigitzen zaio gauza guztietan. Zuk ate pila bat bota dituzu, Ainhoa, hortan ari zara. Hortan ari nahi, bai. Baina emakumeak ere badatoz, ate joka, herrikirolen mundura, ez da? Asko. Harri eskola bat ere jarri duzue, eta ari zaret, erantzun. Bai, bueno, guk erronka, nesken aldeko erronka egin genuen, handela bos bat urte hola, kampaina txiki bat egin genuen, eta lortu genuen bi emakume gerturatzea, gero bi hoietatik batek bakarri jarraitu du, baina, bueno, bera batzetik etorri dira beste batzuk, eta bueno, gure bidea pixka bat ikusita, ba, beste eskola batzuk ere, ba, aukera hori egin zuten, nesken aukera hori egin zuten, eta gaur egun, ba, nik esango dizut, uste baino emakume gehiago dagoela harri jasotzen adibidez. Mm-hmm. Bai, eta hori pozgarria da, noski baietz. Garbinek esan duna, beraiek sei entrenatzaile dituztela emakumezkoak, herrikiroletan nik ez dut ezagutzen emakumezko herri entrenatzailerik, oraindik. Baina iritsiko dira, hori da, bidea egin behar delako. Lehen aipatu duzu, berdintasunaren bidean urratsak ematen ari direla, ondo goazela, lan hitzarmena lortu da futbolean. Emakumeak berak ere gero eta exigentzia handiagoa jartzen du, berdintasuna lortzeko bide horretan beraien eredua gizonezkoen futbola da? Bai, nik uste horrek kalte egiten digula, baina guk aurretik esan dizut, uste gure ibilbidean behar degula, gure tokia aurkitu behar degula, gure pausoak eman behar ditugu, gure rekursoekin, eta gu geran bezala. Baina, nola, mutilen munduak dena jaten duen, futbola, mutilen futbolak dena ez, ikusgarriena hori dan, ba, eredu txarrak hartzeaz, bueno, horreko ezkatzen nau, ez, eredu txarroiek hartzeaz. Eta nik uste importantena dela gure jokalariek bueno, pausa poliki ematea eta iritsiko dira hobekuntzak. Garrantzitsua izaten da kirola bera ere ikusgarri egitea zalentzat, ez da, erakargarria egitea. Zait, herri kiroletan hori errezagoa den, beti ere plazetako erakustaldiak, bueno, emakumeak azaltzen dira, gizonezko babestuta, esan nahi dut, gizona ikustera joaten dena plazara, emakumea ere ikusi egingo du. Eta hori ez da egite, abantaila modura ikusten duzuen Ainhoa? Bueno, nik uste zenbat eta gehiago ikusten den, orduan eta aukera gehiago ditugula. Eta gizonak ikustera joaten direnak, ba, emakumeak ikusten bali badituzte, ba, bintzat badakite horrere aukera hori badagoela neskentzat. Geroz eta erakustaldi gehiago egiten dira emakume soilek osatutakoak. Eta badaude udaletxe desente horren apustu egiten dutenak. Orain dela urte batzuk hori pentsa ezina zen. Eta ze perfiletako jendeak jarraitzen ditu, era horretako aldatu da, zentzu horretan, plazara gerturatzen den jendearen... Nik uste, herrikiroletan ikuslegoaren perfila aldatu dela asko. Garai bateko argazkiak eta ikusten dituzute, publikoan begiratzen bali maizu ez dezu apenas emakumerik ikusten. Gehien ez diren familikoren bat edo, eta gaur egun begiratzen maizu publikoan ez nizuk esango emakumezko gehiago, baino berdin. Eta nik uste, pauso hori oso garrantzitsua dela. Adina ere aldatu da. Lehen zahar jende edo adin bateko jendea gehiago zen, baserri inguruko jendea, gaur egun gazte jende asko gerturatzen da herrikiroleta, ume asko gerturatzen da herrikiroleta, eta beraientzako ere erakargarria egiten zaie kirol hori. Orduan, nik uste pixkanaka asko aldatu dela. Naiz eta gu ez garen konturatzen atzera begiratzen jartzen ez garen bitartea. Hori da, atzutan aurrera egiteko, atzera begiratu beharra dago. Emakumeen futbolak, Garbine, badauka, zalego bat, zubietan ikusten dugu, ez da, jendea elkartzen da. Ikusgarriagoa egiteko, zer egin daiteke? Hor, kluben partetik, ze eman daiteke, ze eskaini diezaioke gizarteari? Bai, bueno, nik uste, garrantzitsua dela, instalakuntzak, nu jokatzen dezun, ordutegi egoki batean, horrekin asmatzea, ez da? Eta ze kirolean gure emaitzekin orain ikusten ari gera, liga temporada bikain bat egiten ari da taldea, eta horrek engantzatzen du jendea zaletua, ez? Eta mutil neska izan, real zalea denak Zubieta zapaltzen du. Eta iruditzen zait, perfil gaina diferente bat mugitzen ari gerala, familia aldetik, gaztetxoak, umeak, eta erakargarria egiteko asmatzea da baldintza guztiekin. Ainhoa,
asmatzea, aipatzen ari gara, ez da, zenbat proiektu daude zure buruan aurrera egiteko, bidea egiten jarraitzeko? Proiektuak asko, batutan esaten dut, ez dakit realistegiak diren askotan, ez, baino, bueno, nik ez diot mugari jartzen. Nik momentuan ikusten ditudan pausotxoak egiten saiatzen naiz, aurrera eramaten, gero inguruan daukadan ekipoak ere asko babesten aurrekin, eta, bueno, nik etxean daukat erronka ere bai, ez, emakumea kirolean daukat etxean, niretzat eskolakoak ere etxekoak dira denak, eta nik garbi daukat beraien alde burruka egingo dudala, eta beraiek plazetara ateratzeko burruka egingo dudala. Berai, oiek, eta federazioan dauzkagun guztiak ere bai, noski. Alde hortatik babes hori sentitzen duzu, bai. Emakumeen figura hori errikirolen munduan. Bai, nik uste gainera errikirol federazioan sartu nintzenetik neskak gehiago gerturatzen ari direla federaziora. Ez dakit hitz egiteko erresagoa den emakume bat emakumearekin, baino emakume fitxen kopuruak gora egin du, emakumeen txapelketa kopuruak gora egiten ari da, eta nik uste hori dela bidea. Aukerak eman, emakumei, egia da, aldatu ditugula zenbait gauza. Harri jasotze txapelketetan, harrien pisuak jetxe egin ditugu. Zer ikusten genuen, kirolariak bat zeudela, baino ez zegoela aukerarik lehiatzeko. Zeuden harrien pisuak oso handiak ziren. Orduan, ez nuen zentzurik ikusten, eta nire ingurukoek berdin, ez genian zentzurik ikusten, kirolariak edukita lehiatzeko aukerarik ez izatea. Eta, bueno, harriak moldatuta, txapelketa ez jokatzetik, zazpi kirolari apuntatzera izan zen pausoa, eta nik uste hori pauso oso potoloa dela. Eskaintzen garrantzia, Garbine? Gauza garrantzitsu bat esan du, eta familia. Ze garrantzitsua da, bere alabak, ze suertea dakan, ze familiaz babestuta dago. Kirolean hori gertatzen zaigu emakume hori. Gizarteak zaildu egiten ditu gauzak, baina importantena da ondokoak zu animatzea, bultzatzea, ulertzea, zu ikustea, baldintza guzti horiek betetzea. Ze azkenean, neska edo mutil bat izan familia batean, familiak desberdin bizi du. Hori asko ikusi dugu, ez? Mutila jokatzen duenean familia osoa mutila ikustera doa, eta neska jokatzen zuenean, aitak ezin zuen, ama erosketak egitea, eta alaba, ikusteko jenderik ez. Eta hori errealitatea izan da. Aldatzen ari gera, baina familiaren babesak garrantzia handia. Eskola kirolean ere gertatzen zen hori garai batean. Nire garaian, nik ez dakit nire gurasoak inoiz joan ziren nire partidu bat ikustera, eskola kirolean. Eta aldiz, nire ingurukoak gehienak mutilak ziren, eta guraso asko eta asko joaten ziren. Bueno, gu ibiltzen ginela zerbait, baina bai, begira da hori, ez da, mutilen gan zegoen begira da hori, neskaren gan, hori lortu behar dugu. Nik uste, hortan nioa ez baldintzak, aukerak, pixka bat dena normaltasunez bizitzea. Eta hori daukagunean, pausoak ematen eta gehitzen eta dena lortuko da. Haize, begira zertaz ari garen, berdintasuna non topatu eta amaitu dugu, muinean, ez da, sustraian, etxeko babes horren falta emakume izateagatik. Bai. Nik horrela bizitu nuen orain dela 40 urte. Neri familiak, etzian trabari jarri, egiten nuena aurrera, mugitzen nintzen tokietan ateak irekita, eta esan ondoan begiratzen nuen, eta nik inguruan ez nuen olako hainbeste jende ikusten. Eta gaur egun hemen baldimanago, nire inguruari zor diot, familiari. Bai. Hori, landu daiteke, beste modu batera, esan nahi dut hor klubek, erakundeek, badaukate zer eginik? Hezkuntza, hori da. Hezkuntza da. Nik uste horrek badula eragina, nik orain datozen belaunaldiak berdintasunean gehiago ezten ari direla usten dut, eta horiek gora datozen enean, nik uste berdintasun horretara pauso gehiago egingo direla. Eskoletan ja, aurreko astean harri jasotzaiek eraman genitun, eta gero beraiei frogatzen usten zaie. Eta nik izango nizuke neska gehiago keldu ziotela harriari mutilak baino. Eta hori orain dela urte batzuk pentsa ezin zen. Zer neskei lotxa emeten ziren, neske nola ba, neske buskatuko ez zerbait, ez dakiz zer. Eta nik uste ja beraiek berdintasun batean edo normaltasun batean bizitzen hasi direla hori, eta gero hori plazetan ere nabarituko dela, eta figurean ere gauza bera. Nik gelan baduzkat neskak rugbian ibiltzen direnak,
eta oso ondo, eta inori etzaio arraro egiten neska hori rugbian ibiltzea. Orain dela urte batzuk esango zuten, buf, hau nora joa, ez, ze marimatxo, olakoak zenbat aldiz entzun ditugu. Zenbat etiketa. Bai. Eta, bueno, nik uste gaur egun hori pixkanaka badoala. Hezkuntzan dago garrantzia handia eta helduok dauzkagun mezuetan. Ez? Nikoatzen naiz hezkuntzan ikastolan nengoenean, ez da, irakasle batek astelenetan, eta zein dezue, atzo zer egin zenuten. Eta hume batek esatea, erreala ikustea jun nitzan atzo, eta naturaltasunez edo ulertzea, mutilak ikustea jun zela, ez da. Bueno, ja, elkarrizketak aldatu egin behar dira. Ja, hortan umei ere, ze, juntzin jan ikus, reala, ze, neskak ala mutilak. Aurrun ja, claro. Ja, ari zera, pixka bat, dena normal bizitzen. Baina, helduon begira da, helduon mezua, helduon hezkuntza, hor, garrantzia handia dugu. Hori da, ezik eta zari gara, norberak egin dezakenaz, bueno, edabideok hor ere, badaukagu zeregina ez da, Garbiñe, noiz bait ikusiko dugu, Realaren emakumezkoen taldeak ligako partida normal bat jokatu mutilen egun berean eta azaleko argazkia emakumezkoena izatea iritsiko da. Bai, korra naiz. Bai. Orain agertzen gera mutilen futbolik ez dagoenean, bueno, baina ateratzen gera, presente gaude, lortuko dugu. Nik uste garrantzia izango duela eta egingo dugu hori ere, lortuko da. Futbolaren aurrean, ez da, beste kirolak beti gelditzen dira bigarren plano batean, bueno, baina... Baina, azkenean guk bizi dugu gure kirola, beraien futbola bizi duten bezala, osea, guretzat garrantzi berdina dauka. Ez dala igual horren beste jendetara iristen, bagia da, eta horrekin ezin dugu lehiatu, baina bakoitzak bere burruka du, eta nik uste gauza askotan batera guazela, orduan. Nik uste kirol batzutan aldatzen bada, bestetan ere aldatzen dela. Eta maila txikiagoa batean eta palago batean, baina bueno, hor bat gure. Gure azailagoa da portada batean agertzea hor emaitza positibo bat izan denean eta gehiago emakumezkoen kasuetan ez dakit munduko errekorren bat hausten edo lako zerbait, baina bueno, nork daki, ez? Hor gero aztertzen duzu, bazarete, prentsa irakurri zaleak edo irratia entzun zaleak eta jartzen duzuek arreta, ze eskaintzen zaion, zenbat eskaintzen zaion nori, hori begiratzen duzue? Nik kronometratu ez kronometratzen, eta kontatu ere zitu kontatzen, baino bai, nik uste dudala alde horretatik ere aldaketa bat egin dela. Eta behintzat, aipatzen direla emakumezkoen kirolak, eta ikusten direla, telebista piztu asteburu batean, eta ikusi ezakezu emakumezkoen pilota, eta ikusi ezakezu emakumezkoen futbola. Hori orain dela urte batzuk ezin eskoa zen, eta nik uste edabidek ere egin dutela apustu bat alde horretatik. Eta apustu oso garrantzitsua da, ze esaten genuna, lehen ikusten baldin bada, badago, ez bada ikusten ez da existitzen askotan. Eta guri asko laguntzen digu horrek, eta nik garrantzia ematen diot, eta bai. Bai, begiratzen dut zenbat emakumezkoena eta zenbat ez. Bai, bideo honean goaz, orduan da kirol gehiago ikusten da, egia da, telebista piztu eta edo zein tokitan eskubaloia, saskibaloia ikusten ari gera. Baina beti futbolak ez duen ordutegi hoietan, orduan, gure hori da, pixka bat konkistatu behar deguna, gure ordutegi onak ere edukitzea, ez da? Eretzako ona da, mutilentzako ona dena ere bai. Hori da. Baina, bueno, hortan. Hori da, hor oreka bat bilatu beharko da eta ez da erreza. Denboraren morroiak gara, berdintasunaren bide honetan, presa dago, lehenbailehen lortu nahi dira gauzak, kezkatzen zaik? Nik ez daukat presarik. Osa, nik uste eta azkenean bidea egin behar dela eta nik ez dio denborari begiratzen. Urratxei bakarrik, eta, bueno, denbora beharko du, ze gauza guztiak ez dira aldatzen egun batetik bestera. Denbora behar da gauza guztietarako. Eta belaunaldiak pasatzeak ere denbora eskatzen du. Orduan, bueno, nik uste, bueno, denbora pixka bat beharko degula, oraindik. Eta gainera patxe da sartu behar dira nik uste gauza. Presaka, nera itxonak esatzen presaka gauzak ez direla ondo egiten. Orduan, bueno. Arrazoi osoa, ez, baitare hori gertatzen ari zaie gaur eguneko jokalariei, elitean ditugu jokalariei, ez, azkarregi bizitzen ari direla, eta hor du nahi dituzte emaitzak edo, bueno, baldintza honenak, ja.
eta horrek, bueno, ba, prozesu bada. Eta arriskutsua izan daiteke, hori. Eta lehendabizi beraiek ulertu behar dute nun dauden, zer exigitzen duen horrek, beraiek ere profesionaltasun hori ere barneratu behar dute. Ez kanpora begira beti bizi, ez? Eske hau da, eske hor nahi dugu, hor atera nahi dugu, ez? Lasai, hori, eta horrek denbora suposatzen du, eta patxaran eraman behar dugu. Baina azten den neska horri, esan behar diogu, ba nola den bidea, eh? Mm-hmm. Osea, azkarregi juteak ez digu lagunduko, ez gaitu lagunduko, ez ez. Agintean, gizonezkoak egoteak mugak jartzen ditu, mugak jartzen dizkio berdintasunari. Futbola oraindik ere oso maskulinizatuta dagoen terrenoa da. Gora begiratzen badugu, eh? Goiko armailetan jartzen baldin bagara. Horrela zailagoa da? Uste dut, falta zaiela guk egunero bizi degun hori bizitzea. Eta gizon batek ez du bizi. Orduan, izan daiteke gizon bat hobeagoa bestea baino, agintean, eh? Ba, emakumea den bezala. Baina gu horregoteak garrantzia du. Ainhoa bezala, ez? Hortxe ardura hoietan, ba, izugarrizko meritua du niretzako. Ez du ala izan behar, baina zoriontzen dut olako kargu bat hartzea. Eta, beste kontzientzia bat dagoelako. Bai, eta bere bizipenetatik lan egiten duelako. Bai, nik beti esan dut, ni kargu hartu nuenean, bueno, ba, pixka bat ingurukoek bultzatuta izan zela. Eta neronek ez nintzela konturatzen emakumea izate horrek ze garrantzi izan zezaken. Osea, niretzako zen herri kirola nik bizi nuen zerbait. Eta egia da gizonez inguratuta egoten naizela ia beti, baino ni ez naiz sentitu inoiz arraro beraien artean, osea naiz nitzen beste bat eta bapatean presidente kargu hori hartu nuenen jazten emakumea eta horra sentitzen ni pixkat arraro sentitzen bai. Eta bueno, beste ikuspegi bat da segurasko bai. Garrantzia nik ematen diolako emakumezkoen kirolari. Eta igual, ba, bueno, adin bateko jendeak, bai, garrantzia eman izan du dio, hor daude emakumezkoen modalitateak horregon dira, baino, bueno, etortzen badira ondo, baino ez badira etortzen baita ere, ez? Eta neri, ba, bueno, kezka bat sortzen dit emakumezkoen kirolak, eta ni horren bultzatzaile sentitu izan naiz beti, eta sentitzen naiz, orduan, ikuspegi aldaketa hori baliteke. Mm-hmm. Emakumea izateagatik kan. Baino, bueno, bainutze guztia. Ba, nik uste gauzak nahiko ondo egin dituztela orain artekoak ere. Bai. Amaitzen joateko, ikusten ditugu gazteek txikitatik dauzkate edozein kirol praktikatzeko eskaintzak. Baina oso gaztetatik ikusten ditugu asko elitean lehiatzen. Horrek zerbait pentsarazten dizue, zergaitik gertatzen da hori, aurreko batean Elena Azpeitia egin eta hitz egiten eta pilotako final batean bi finalistak 12 urte eta 14 urteko pilotariak dira. Zer esan nahi du horrek? Ez daukagula ondo egituratuta, ez da, kirolariaren ibilbide hori. Ez erreukitzetikan, ba, ona den jokalari hori jartzen dugu ja oso goran. Eta horrek ez du laguntzen. Ze azkarregi juteak, ba, bueno, pues, ez ditu bere prozesua ez du ondo egin, ez dago prestatuta, igual momentuan bai, baina gero hor gauza asko neurtu behar dira. Lesioak, ez lesioak, presioak, galtzea nola eramaten duzu, momentu txarrak nola gainditzen dituzun. Eta ez badazu oinarri hori ondo egin, niretzako hor kalte egiten ari gera, eh? Noizean behin aterako zaigu, jokalari edo kirolari edo, ez, oinoitako bat, baina horiek gutxi daude. Nik uste landu behar degula bidea ondo egiten. Nik uste herri kiroletan behintzat gertatzen dena da, emakumeak badaude, baina ez daude horren beste. Orduan, denak maila berean lehiatzen dute. Eta ez da berdina 16 urterekin lehiatzea, edo 29rekin, edo 40rekin lehiatzea. Baldintzak, gorputz baldintzak ez dira berdina, fisiko ez da berdina, eta orduan, aurrera ateran nahi horretan, azkenean, maila berean sartzen ditugu. Mutilezkoetan, ba, aukera gehiago dagoenez, ba, gazte maila, modalitate desberdinak ditugu. Nesketan, ba, daudenak daude, eta adibidez, ba, nire alaba 16 urterekin ari da lehiatzen, ba, 40 urteko jendearekin, 25 urteko jendearekin. Eta, esan dezun bezala, gazte asko dago elitera iristen ari dena. Bueno, ba, maila bat balima daukate, azkenean lehiatzen dira oso jende gutxirekin eta erresagoa da iristea gora, ez?
pixka bat despuntatzen duena. Ez dakit hori ona den, Garbiñek esan duen bezala, nik uste bakoitzak bere ibilbidea eraman beharko lukela, eta bere bidea poliki-poliki egiten. Bai. Hor ere denbora izango denbora. Da dakoa. Bai. Eskotan atera den hitza. Ez da egin besterik gehitu nahi duzuen, egin dugun hausnarketa honi, berdintasunaren bidean Garbiñe, bueno, zuk esan duzu urratsak ematen goaz, ondo goaz, zein izan beharko litzateke urrengoa, koska bat gora egiteko futbolean esaterako zure terrenoan. Baikorra naiz, gauza guztitan, ze badirudi beti gauza negatiboak ateratzen ditugula gure kirolean, futbolean, eta uste gauza asko on eginda daudela, hor daude datu guztiak, zenba fitxa eta lizentzia mugitzen ditugun Gipuzkoan mailan, ze kategori dauden, realan undagon, eta lanean jarraitzea. Ze hori da guk beti egin deguna, eta erreistu ez digu inorrek ez erreistuko. Orduan guk gurean jarraitzea, eta bueno, oso gustura egingo degun gauza bada, lanean jarraitu. Zure urrengo erronka, berdintasunaren bidean, Ainhoa? Neska gehiago plazetara ateratzea, neska gehiago. Eta badaude neskak, eta badakit gogoarekin daudela batzuk, eta gerturatu araztea, probatu araztea, eta animatzera plazetara ateratzea. Eta hori da nire erronka. Aurten txapelketeko pura bikoiztu balima dugu, urrengo urterako albalima da gehiago izatea. Bueno, pa, eman daitezela, espero ditugun urrats guzti hauek, eta behar jonde izuela, zuen alorrean bakoitzak egiten duzuen lanagatik. Ainhoa Etxabe eta Garbiñe Etxeberria, mila esker, gurekin izateatik. Eskerrik asko.